Aurrekaririk gabeko krisia lehertu da Osakidetzan. Joan den ostiralean Donostialdeko esiko gerentea eta zuzendaria kargugabetu eta horren ondotik hainbat arduradunek dimisioa aurkeztu eta gero. Donostiako esiko 30 bat zerbitzuburuk gutun bat zabaldu dute Osakidetzaren politika suizida salatzeko. Osakidetzako zuzendaritza orokorreko buruak berehala kargugabetzeko eskatu diote Gotzone Sagardui osasun sailburuari eta esiko zuzendaritzako kideak berriz euren postuetara itzultzeko. Donostia ospitaleko gestio krisia salatu dute eta horrek zentzugabeko erabakietan eta zigorrekin jo duela goia adierazi dute. Itziar Perez eta Idoia Gurrutxaga esiko zuzendaritzako kideak kargugabetu izana azken tanta izan dela adierazi dute eta sekulako aldrebeskeria. Osakidetzaren zuzendaritzari sektarismoa eta trakeskeria leporatu diote. EH Bilduren izenean agerraldia egin du goizean Rebeka Uberak salatu du Osakidetzaren egoera oso larria eta kezkagarria dela eta ohartarazi azken egunetan izan diren kargugabetze eta dimisioen atzean Osakidetzaren kudeaketa txarra eta desegokia dagoela. Iragan ostiralean ezan bezala, Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuaren zuzendari kudeatzaile Itziar Perez eta Donostia ospitaleko zuzendari mediku Idoia Gurrutxaga kargutik kendu zituen Osakidetzak. Atzo beste arduradun batek dimisioa eman zuen, Adolfo Begiristain, Donostia ospitaleko kirurgia zerbitzuko zuzendaria dena. Eta gaur jakinda Euskadi Irratiaren bidez ospitale bereko Maite Martinez mediku zuzendari ordeak ere dimisioa aurkeztuko duela bihar. Gauzak horrela, Gotzone Sagardui osasun sailburuak agerraldi bat egin du gaurkoan Donostialdeko esiko egoeraren berri emateko, baina ez du zehaztu zein diren zuzendaritza aldaketa beharrezko egin duten gertaera horiek. Entzun. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du, eta guztien artean jartuketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea ESIaren kasuan partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Arratsaldeon, laster helduko diogu berriz osasungintzaren bueltako gai honi. Lehenago, baina bada aipatu beharreko beste gairik. Abiadura handiko trenaren lanik gehienak eginda zeudela ditzera eman zuten haren arduradun instituzionalek. Horixe zen, azpiegitura horren etorkizunaren gaineko eztabaidarik ez abiatzeko arrazoia. Hala ere, Ezkioko geltokia eraikitzeko kontratua eteteko erabakiak bestelako datu batzuk utzi ditu agerian, esandakoarekin bat inondik inora ez datozenak. Eusko trenbide sareak jakina denez, trenbidea abian jartzeko gutxienez, falta diren 6 urteetako mantentze eta zainketa kostuak saihesteko erabaki zuen Ezkioko lanak bertan behera uztea. Kostu horiek baino merkeago gertatuko baitzaio enpresa eraikitzaileak egin gabe utzi dituen lanengatik kobratu beharko lukeen ehunekoa ordaintzea baino. Nola nahi ere, oraindik ez dago jakiterik Nafarroako zatiarekiko lotura Ezkion edo Gasteizen izango den. Aldiriko trenen transferentzia bideratzeko beste bilera bat egin dute luze gabe Eusko Jaurlaritzako autogobernuko sailak eta Espainiako Garraio Ministerioak eta batzar hori eskuduntza berri baten atarikoa izatea espero dute Jaurlaritzan. Gasteizko eta Madrilgo ordezkariek egindako azken batzarra aurrian ez zen ongi bukatu. EAJak eta Espainiako gobernuak kupoa berritzeko egindako akordioaren ostean Espainiako Senatuan beste mugarri bat jarri dute aldek transferentzia hori bideratzeko. Xedapen bat onartu dute estatuaren interes orokorreko zerrendatik zenbait linea atera ahal izateko trenen sektoreko legean. Xedapen horrek Espainiako Kongresuaren oniritzia behar du oraindik, baina edonola ere aldiriko zenbait zerbitzu Eusko Jaurlaritzaren esku uzteko ateak zabalduko lituzke. Bestaldetik, Arabako negozio eta jarduera ekonomiko guztiak behartuta daude tiket bai sistemarekin fakturatzera abenduaren 1 geroztik. Hala ere, Araba dendakeko negozioen iardiek ez dute oraindik sistema hau ezarri. Oraindik akats eta zailtasun asko daude. Sektore eta negozio bakoitzak bere berezitasuna baitu. Arabako foru ogasonak ez du doako tresnarik jarri kasi eta negozio guztietarako. Eta batzuetan,
ez du erantzunik izaten kasu oso espezifikoak konpontzeko. Gure merkatariek, arduratsuak direnez, arazoari guztiak konpontzen saiatzen ari dira, baina Arabako Foru Ogasunaren aldetik babesik gabe daude, ez baitie lagundu. Gaiz aldatuta berriz, Bilboko udalak Euskal Metropolietan hasi den hedabideari, Hamaika Telebistari aitortza egin dio, izan ere aurten udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazioa oso sorik euskaraz ematen duen ikusentzunezko hedabideen konpromisoa, hala, Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria Irratia omendu ditu. Gauzak asko aldatu dira eta asko zaildu dira. Telebista guztientzat, baina bereziki gurea bezalako txikientzat eta euskaraz dihar dugunontzat. Horregatik oso garrantzizkoa dira aitortzak, eskerrak eman behar dizkizuet, zorioneko gu, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiriarekin elkarlanean gauzak egin izan ditugu, seguramente gutxitxo, baino egin ditugu. Eta gehiago egin beharko ditugu euskarazko sektore honetan aurrera atera nahi baditugu gauzak. Kultura arlora salto, gerra eta memoria historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai dago jada Santelmo Museoan, urtarrilaren 29 bitartean zabalik izango da eta artean hainbat jardunaldi antolatu dituzte. Ze ikusileik hemen ikustei lanak, batiz bada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dira planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Nazioartean moralaren polizia dago azken hilabeteotan Iran astindu duen zurrunbiloaren erdigunean. Erakunde horrek atxilotu eta hil zuen Mahsa Amini, 22 urteko gazte kurdua, irailaren amaieran hilea estaltzen duen beloa gaizki jarrita eramateagatik. Atzo adierazpen nahasiak egin zituen Irango fiskal nagusiak, esan duenez, moralaren polizia bertan behera geratu da, baina ordu gutxiren buruan gobernuak ukatu egin du krisia eragin duen polizia taldea desegin izana. Raisi! Osakidetzaren politika suizida salatu dute Donostiako Esiko 30 bat zerbitzu buru. Gutun batean, osasun zerbitzu publikoaren zuzendaritzaren dimisioa eskatu dute zentzugabeko kudeaketarengatik eta sektarismoa eta trakeskeria leporatuta. Urak nahasi dira Osakidetzan eta guztizko erreakzioak eragin ditu aipatutako berriak. Esaterako Mitxel Lakuntzaelako idazkari nagusiak Eusko Jaurlaritzari leporatu dio ez duela Osakidetzaren alde egiten inbertsioak murrizten ari delako. EH Bilduren izenean agerraldia egin du goizean
Rebeka Uberak salatu du Osakidetzaren egoera oso larria eta kezkagarria dela eta ohartarazi azken egunetan izan diren kargugabetze eta dimisioen atzean Osakidetzaren kudeaketa txarra eta desegokia dagoela ikusi. Osakidetzaren desmantelamentua da ikusten ari garena, agerikoa da gizartearentzat, herritarrentzat funtsezkoa den zerbitzu publiko honen gainbehera, eta oraindik ez dugu ulertzen nola jaurlaritzak karguan mantentzen duen, neurririk ematen ez duen sailburu bat egoeraren aurrean. Ponen encima de la mesa también una gestión alejada y autoritaria, que no se quiere oír a los profesionales y a las profesionales de Osakidetza, y en vez de cambiar, y en vez de sobre todo escuchar y reorientar lo que se hace hoy con Osakidetza, lo que se opta es por la vía más autoritaria. Gaur arte, Eusko Jaurlaritzako inork ez du gaiaren inguruko azalpen publikorik eman. Polemika lehertu eta 72 ordura hitz egin du krisiaz lehen aldiz Sagarduik, lehendakaritzan egindako agerraldian. Bertan adierazi duenez, Osakidetzaren sarea osatzen duten erakunde guztiek elkarri lotuta lan egin behar dute ikuspegi partekatu batekin. Donostialdea eziko zuzendaritza berriak eta Osakidetzako zuzendaritza nagusiak Osakidetzako zerbitzu sareari buruzko ikuspegia bera dute. Eziak, ospitaleak eta zuzendaritza taldeak Euskadiko osasun zerbitzuaren asistentzia sareak ordezkatzen duen osotasunaren alderdiak dira eta elkarri lotuta daude. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du. Eta guztien artean, jarduketa, koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea eziaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Gaizaldatuta Sainu Bizirik eta Oletan ere ez taldeak makrozentral eolikoak jartzearen aurka agertu dira. Adierazi dute proiektu horietan oinarritutako eredua ez dela bideragarria eta Statkraft enpresari buruz ere esan dute gezurra eta zikina, baino ez darabiltela enpresa horietako ordezkariek. Azkoitia, Errezil, Zestoa eta Azpeitiko bizilagunak batzen dituzten Sainu Bizirik eta Oletan ere ez taldetako kideek egin dituzte adierazpen horiek asteburuan Azpeitian eman duten prentsaurreko batean. Gehitu dute, makroproiektuetan oinarritutako eredua ez dela bideragarria, ez da bidezkoa ere, horrez gain ohartarazi dute Sainu eta Oletaz gain, beste hainbat ere muri ere eragingo dietela makroproiektu horiek. Energia krisia eta argindarraren faktura askoren kezka iturri dira. Gaur egun, kaleratera gara Gabonetako argien inguruan, herritarrek duten iritzia ezagutzeko ikusi. Eta on gainera argizepe bada horrek gitxi gaztetan dabenak orduen, etxate iristen txarto. Berdin zait. Iruditzen zait pixkat, dirua botatzea dela eta energia botatzea dela. Baina, bueno, gustatzen zaionari, pues gustatzen zaio, no?
Zeo zer ipini, bai. Baina behingoz, pentsatu, denonentzat oso gogorra da, hori, hilabetero ordaintzea. Gaueko argie bai, behar dan lekuen bai, beha poner por poner ez. Ia erdian bizi naiz eta argiak nik uste dut ondo daudela. Hau niri iruzte zaitezela bat ere beharrezko, azkenean, ezakin, da argia gastatzea pana da eta, hori. Osea, deko zu hori, milioi bet argi ifiniko zuzela Bilbon, para la Navidad, da hori dirue aldo zu erabili non hor laguntako. Osea, dau jendea kalean, dau jentea sin trabajo, dau gente sin casa, dau gente beha dauela laguntza eta bai, guk ikustegu gurea, esategu bai, ze polite, bai, ze polite. Da gero begitan da zuelan, da bestea dau janbarik, da esate oso, igual argi ifini barik berari moten botxe guiaten, ez dakit, ni enauen ifiniko. Agian jartzea baina gutxiago piztea. Herritarra pago bikogu, nik uste dut, porque geu nahi dugu gehien bat, ez da? Beti goten da jentia, kontra egiten da bena, ez da, hori normal. Nik ez do pentsetan. Gainera, juntak eta horiek, neko jente deki bertan erabitzeko gai hori, eta jentia galdetzen, zabize galdetzen. Haunek urtengo da nun. Baina, bueno, nik ez do, egin leke hori, bai, gauza guztizekin egin leke hori. Baina, denpori egaltzen dabe, bai, Hori, begirtuko dabe, eta beti begitzen dabe, zer gaztauko daben gitxiago, eta egez bezaben, eta zizien epintzen horrek argizepe gaztu gitxidekienak eta orduen, nik uste hori dira bagize. Egin diziela horrek, handiki juntak eta... Nik itzienez, eskertuko nuke egiten badaute hori ortuaian edo ezin lekutan, ez? Posiblea... Hombre, eskatan bogu igual bai, ez? Nik usteot... Osea, behar bozu zeo zer beti eskatu inbezule. Orduen, ingo dan edo ez da hit. Beha, inbeako sala bai. Bai, por supuesto. Osea, nik usteot... El dinero del gobierno es nuestro dinero. Orduen gupe aukibiogu aukerea esateko zerin behar dan horregaz. Nik uste dela bastante klaro baietz, no? Azkenean, jendearen txatira argiak eta jendeak erabakitzea nahi ditun piztu edo ez. Nire ustez urteko zen Baiezko aldea. Zen eta Bilbon bizi den jendea azkenean jaio zenetik, hemen bizi egon badira, ikusi dute argiak urte guztietan. Eta ez dut uste kenduko zituztela. Bestalde, garraioaren bueltakoei helduta, gaur egun aplikatzen zaion ehuneko 50ko deskontua datorren urte osoan egongo da indarrean Gipuzkoan. Horrela, erabaki du Gipuzkoako lurralde agintaritzak Espainiako gobernuak egingo duenaren zain egon gabe. Deskontu luzapen horren aurrean, Eneko Goia Donostiako alkateak uste du arduragabekeriaz jokatzea dela eta Donostiako udalarekin desleial jokatzea egotzi dio PS-ri. Krisi ekonomiko eta ekologikoaren testuinguruan prezioak etengabe gora egiten jarraitzen dute. Hain justu horrexegatik jarri ziren indarrean garraio publikoan deskontuak. Bada Eusko Legebiltzarrak joan den ostegunean aho batez onartu zuen 2023ko 50%ko deskontuak luzatzea garraio publikoan. Prezioen igoera orokorrak familia ekonomietan duen eraginari aurre egiteko neurri gisa. Orain Espainiako gobernuari dagokio laguntza horiek mantenduko dituen erabakitzea, baina momentuz Legebiltzarra horren alde agertu da. Beraz, nik uste dut neurri berdintzuak izan beharko liratekela eta horretarako Espainiar gobernuak egun indarrean dauden diru laguntzak ere mantendu beharko lituzkela. Lehendakariak espero du Espainiako gobernuak garraio publikoan 130ko obaria ematen jarraitzea 2023an eta Euskal Administrazioek 120koa aplikatzea. Gauzak horrela Gipuzkoako lurralde agintaritzak adostu du Espainiako gobernuak egingo duenaren zain egon gabe gaur egun garraio publikoari aplikatzen zaion 150ko deskontua datorren urte osoan indarren egongo dela Gipuzkoan. Hala erabaki da krisi larri baten erdian gaudela eta herritarrain batek erabiltzen duten ohiko garraio bidea garraio publikoa dela argudiatuta. Deskontu luzapen horren aurrean Eneko Goia Donostiako alkateak Euskadi Irratian adierazi du arduragabekeriaz jokatza dela. Izan ere Donostiari dagokionez Eneko Goiaren arabera 10 milioi euroko kostua izango du garraio publikoaren deskontua 2023. urtean mantentzeak.
Ildo horretan 40%ko deskontu hori nola ordaindu behar duen argitu behar dela iritzi dio. Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak ez baitute beren jarrera definitu oraindik. Kostu hori udalak bere gain hartu beharko balu, hainbat zerbitzu hobetzea ezinezkoa izango dela adierazi du alkateak. Arabara salto, negozio eta jarduera ekonomiko guztiak behartuta daude abenduaren batetik tiket bai sistemarekin fakturatzera, hala ere, Araba dendakeko negozioen iardiek ez dute oraindik sistema hau ezarri. Nerea Garziak azalduko digu. Arabako Foru Aldundiaren arabera, 18.000 negoziok eta autonomok egokitu beharko dute euren faktura elektronikoen sistema. Hau da, abenduaren batetik behartuta daude tiket bai sistema berriaren bidez fakturatzera. Negozio horien artean daude besteak beste, merkatariak, kostalariak eta zerbitzu sektoretako negozioak. 2 hilabeteko atzerapenarekin egingo dute. Izan ere, hasieran urrian hasi behar ziren sistema berria erabiltzen, baina aldundiak epea luzatzeko eskaera ugari jaso zituenez, abendura arte luzatzea erabaki zuten. Hala ere, askok ez dute oraindik sistema ezarri. Araba dendak elkarteko ia erdiek ez dute oraindik lortu sistema egokitzea. Dutela beren kasura eta egoeretara egokitzen den interbiderik aurkitu. Enpresa homologatu asko dauden arren, dendak kudeatzeko softwarea hornitzen duten enpresa guztiek ez dituzte beren programak aurguneratu, ez baitzaizkien kontura ateratzen. Horren ondorioz, saltoki askok beren neurrirako konponbideak bilatu behar izan dituzte, askoz garestiagoak eta denbora gehiago daramatenak. Bi elkartek salatzen dituzte existitzen den desadostasuna eta eskaini diren baliabideak ez direla nahikoak. Euren esanetan merkatari gehienei ez zaio gustatu nola behartu dituzten tiket bai sistemara egokitzea. Beharrezko neurria dela uste dute, baina unea ez zen egokiena. Pandemiatik atera berritan eta zorrak eramanez, eurek inbertsio bat egin behar izan dute foru ogasunari lana errazteko. Arazoa ez da informazioa izan, baizik eta ogasunak ez duelako benetako prestakuntzarik eman. Gauza korrela sistema berria erabiltzera behartuta daude Arabako negozio eta jarduera ekonomiko guztiak. Momentuz erakundeek ez dute zergarik jarriko, baina askok ez dute oraindik sistema berria egokitu. Bizkaiko metalgintzako sindikatuek eta metalgintzako enpresen Bizkaiko Federazioak bilera egingo dute abenduaren 14an sektoreko hitzarmenari buruz hitz egiteko. Azaroaren 28tik abenduaren 2 bitartean egindako 5 greba egunek ez dute bi aldeen arteko jarrerak hurbiltzea eragin. Grebaren 3. egunean ertzaintzaren kargak 4 pertsona ospitalera eraman zituen arren, sindikatuek oso positibotzat jo dute Bizkaiko metalgintzan egindako 11 greba egunen jarraipena. 185 ingurukoa. 4. egunean ezen kargarik izan eta 5. egunean, ostiralean, Bilbon egindako manifestazioan nabarmendu dute sindikatuek gainerako mobilizazio jendetsuenaren artean. Metalgintzaren Bizkaiko patronalak 2022-2025 aldirako aurkeztu dituen hitzarmen proposamen berrien aurrean sindikatuek soldatetan mugimendua izan dela onartu dute eta puntu atzerakoiak ezabatu direla. Hala ere, eskaintza ez da nahikoa haien aburuz. Bestalde, fiskaltzak eta akusazio partikularrak 36, 21 eta 14 hilabeteko espetxe zigor eskaera egin dituzte Laudioko Tubacex enpresaren aurrean 2021ko otsailaren 23an atxiloturiko 3 grebalariren kontra. Protesta egiteagatik edo gure lana esainak gure kalteak egiteagatik eta guk defendagatik kartzelako penak eskatzea ez dugu lertzen, ez dakigu zein izango den helburua edo ez dakizkeia zaudete ikusten Bizkai greban beba daude langileen kontra beti da langileen kontra bakarrik lanpostuagatik defendatzeagatik eta ez dugu lertzen. Eta lan gatazkekin bukatzeko, ELAK 2 greba deialdi bertan behera utzi dituela adierazi du gaur goizean, supermerkatu kateetan biak.
Ahobizi edota belarri prest txapa soinean, milaka herritarrek egunerokoan hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa egin dute Euskaraldiaren baitan beste behin ere. 15 egunez, azaroaren 18tik abenduaren 2 bitartean burutu da ekimena, baina zenbakitatik harago, 3. edizioak erakutsi du Euskaraldia gizartean finkatzen ari dela. Rolen eta berauen portearen legitimazioan urrats sendoak eman ditugu azken 4 urteetan. Lehen hitza beti euskaraz izatea, ulertzen dutenen aurrean euskarari eustea eta elkarrizketa elebidunak mantentzea, duela 4 urte baino ohitura onartuagoak eta txertatuagoak daude gizartean, eta baita gure egunerokoan ere. Nahi baino, txapa gutxiago ikusi da kalean, eta aztertu beharko dugu, ze aldaketa egin behar dugun gehiago ikus daitezen. Euskaraldiak behar du, ediziotik ediziora, norbanako gure hizkuntza ohituretan aldaketak egiten jarraitzea eta era guztietako entitatek beraien hizkuntza plangintza eta politiketan urratsak ematen jarraitzea. Euskaraldia ariketa praktikoa dela azpimarratzen eta gogoratzen jarraituko dugu. Hiztunen portaeran, praktiketan eta entitateen neurrietan eragiten jarraitu behar dugu. Euskaraldian eta Euskaralditik kanpo ere. Arau sozialak aldatzeko lanean ari gara eta inertziak apurtzeko eremu ezberdinetan proposamen berriak egotea garrantzitsua. Euskara Hizpide Bilboko udalak Euskal Metropolietan hasi den hedabideari, Hamaika Telebistari, aitortza egin dio, izan ere aurten udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazioa oso osorik euskaraz ematen duten ikusentzunezko hedabideen konpromisoa. Bilboko udalak Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria Irratia omendu ditu Euskararen nazioarteko egunaren testuinguruan. Izan ere aurten udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazioa oso osorik euskaraz ematen duten ikusentzunezko hedabideen konpromisoa. Bilboko udalak Euskararen nazioarteko eguna ospatu nahi du. Urtero bezala, gure hizkuntza, gure euskara, modu batera edo bestera zabaltzen eta bizirik mantentzen lagundu dutenei omenaldia eginez. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkaia Irratia, zorionak Bilbao Hiria eta Hamaika Telebistari ere zorionak. Hala, Euskal Komunitate Digitalean erreferentziazko euskarazko telebista izan da Hamaika, Bilboko udalak Euskal Metropolian hasi den hedabideari Hamaika Telebistari aitortza egin dio. Izan ere, ezinbestekoa da erakunde publiko eta sozialen babesa, publikoa ere baden telebista zerbitzua kalitatezkoa izateko eta baldintza duinetan ekoizteko. Gauzak asko aldatu dira eta asko zaildu dira. Telebista guztientzat, baina bereziki gurea bezalako txikientzat eta euskaraz dihar dugunontzat. Horregatik oso garrantzizkoa dira aitortzak, eskerrak eman behar dizkizuet, zorioneko gu, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiriarekin elkarlanean gauzak egin izan ditugu, seguramente gutxitxo, baino egin ditugu. Eta gehiago egin beharko ditugu euskarazko sektore honetan aurrera atera nahi baditugu gauzak. Omenaldia abenduaren 2an egin dute Bilboko udaletxeko Arabiarretoan. Bada aburto alkateak omendutako 3 hedabideetako lantaldei esan dienez, euskara ustez emititzea da euren ezaugarria berezi egiten dituena. Bada udalak dio Bilbo gero eta euskaldun baten bultzatzaile direla Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria. Zuen ezaugarria, guztion ezaugarria, berezi egiten zaituztena. Bilbo gero eta euskaldunago baten bultzatzaile zarete. Bilbotarrek euskaraz hitz egitea eta harremanetan sartzea eta euskaraz bizitzea sustatzeko eragileak zarete. Indako lana inmensoa da, Bilbo handia baino handiagoa, 14 urte betetzeragoaz emititzen hasi ginenetik, eta esker honez hartu dugu eta pozik, behar dira horrelakoak. Eskerrik asko batez ere Bizkaia Irratia, Bilbo Hiria Irratia eta Hamaika Telebista.
Horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte.